Arnasak auspotzen du gure mugimendua. Zure mugimendua. Egun on guztioi, egun on, eta eskerrik asko, urteroko gure itzordu nagusia den nazio konferentzia honetara etorri izanagatik. Lan urte politiko hau ere, luze jotzen ari da. Gogo betegarria bezain, gogorra suertatzen ari da. Eta horregatik, gaurko hitzartze hau, zuei eskerrak ematen, hasi nahi nuen. Eskerrik asko, beraz, beste urte batez, nazio askapen prozesuarekin eta nazio askapen mugimenduarekin agertu duzuen, izan duzuen konpromisoagatik. Eskerrik asko, beste urte batez, askotan ordain txarrekoa gertatzen den zuen lan nekaezin horregatik. Eskerrik asko, azken batean, bihotzez, beste behin ere, hor, alegia, hemen, egoteagatik. Sarrera honetan, hitzartzearen sarrera honetan, iragan berri diren Europara hauteskundeek utzi diguten argazkiaren inguruko hausnarketa bat ere egin nahi nuen. Argazki hori alde batetik poziturri izan da. Beste behin ere, ezkerreko subiranismoak emaitza historikoak erdietsi dituelako Hego Euskal Herrian. EAen lehen aldiz historian, lehen aldiz, lehen indar politiko izan delako. Eta oro har, modu horretan, ezkerreko subiranismoak maila berri bat, langa berri bat gainditu duelako. Aurrera begira, hurrengo hilabete eta urteetako lanari begira, oinarri paregabea jarriz. Baina egiari zor, argazki horrek kezkarako motiborik ere utzi digu. Izan ere, eskuin muturrak, aspaldi honetan, indartze bideanen eskuin mutur horrek hauteskundeak irabazi baititu Ipar Euskal Herrian. Hego Euskal Herrian ere 60.000 boto inguru atera baititu eta oro har Europaren luze zabalean herrialde askotxotan garaie atera baita. Iragan berri den kanpaina honetan, Europarretako kanpainan behin eta berriro aipatu izan dugu. Eskuin muturra ate joka dagoenean inibitzea ez da aukera bat. Faxismoari kalean egin behar zaio aurre, eta faxismoari aurre egin behar zaio ere instituzioetan. Hasteko eta behin, botoa emanez, Europara hauteskunde horietan egin berri dugun bezalaxe. Bigarrenik, bereiz, gaitzaketen gauza horiek, gauza txikiak edo handiak, alde batera utzi, eta minimoetako akordioen eta aliantza zabalen aldeko apustu argi bat eginez, Ipar Euskal Herrian egiten ari garen bezalaxe. Baina batez ere, faxismoari, eskuin muturrari, aurre egin behar zaio ezkerreko politikak eginez. Atzokoan, Julek eta Paolok ongi esan zuten bezala, eskuin muturra, faxismoa, politika neoliberalen produktua delako. Eta horren bestez, eskuin muturrari, faxismoari aurre egiteko modurik onena, eraginkorrena, ezkerreko politikak egin, eta are egungo ekoizpen, banaketa eta kontsumo eredu hori, eta eredu horri datxekizkion baloren eraldaketa errotikakoa eta sakona egitea delako. Nazio konferentzia hau, urtero legez, une aproposa da, Telesforok, esan ohi zuen bezala, instant batez gelditu, ingurura, begiratu, eta nondik gatozen, eta nora goazen hausnartzeko. Ba, nik gaurkoan, hiru lorpen, hiru ondorio, eta hiru erronka nagusi, ekarri nahi ditut ona. Lorpenekin hasita. Azken urte hauetan lortu dugu
Espainiako, bueno, aukera leioa, deitu dugun hori, zabalik mantentzea. Espainiako estatuaren, lurralde ereduaren eztabaida zabaltzea, eta modu horretan, gure burujabetzaren bidean, jauzi bat egiteko parada irabaztea. Ipar Euskal Herrian ere, gatazkaren ondorioen konponbiderako, prozesu, elkarlan eta artikulazio ezin emankorrago baten eskutik, baldintza berriak sortu ditugu aitortza politiko eta instituzionalaren bidean urrats berri bat egiteko. Bigarrenik, iragan berri den hauteskunde ziklo horretako emaitzek, nabarmen utzi bezala, hegemonia subiranista eta eraldatzailearen eraikuntzaren bidean bere biziko urratsa, bere biziko jauzia egin dugu. Eta hirugarrenik, balantze azkar honekin amaitzeko, euskal gizartearen gehiengo zabal baten bultzadari eta lan nekaezinari esker lortu dugu azkenean dispersioarekin amaitzea, lortu dugu salbuespenezko espetxe politika pitzatzea, lortu dugu lortzen ari gara ere estatuaren violentziaren biktimen ikusezintasuna eta diskriminazio historiko hori gainditzen hastea, eta lortu dugu azken batean elkarbizitzaren eta bakearen eraikuntzaren bidean urrats esanguratsuak egitea. Eta puntu honetan, besarkada bat eta esperantza mezu argi bat bidali nahi dizkiet euskal preso eta deportatu politikoen senideei, estatuaren violentziaren biktima horiei guztiei, baino baita ere oro har euskal gizarte guztiari. Bakearen etsaiak boteretsuak dira, bai, baina ez garaiezinak. Ez egin dudarik, ez egin dudarik, herri mobilizazioarekin, ezberdinen arteko elkarlanarekin, akordio zabalekin lortuko dugu bakea, lortuko dugu askatasuna, eta lortuko dugunez, preso, ieslari eta deportatu politikori gabeko etorkizun bat. Hiru ondorio. Lehen ondorioa, azken 15 urte hauetan eraikitzeko gauza izan garen estrategia independentista, eraldatzailea, eraginkor gertatzen ari da. Gauzak ongi doaz, bistan da, baina hau oso da importantea. Aurrera begira ere, aintzat hartzea funtsezkoa gertatuko delako. Gauzak ongi doaz, bere momentuan, bere garaian, irakurketa zuzenak egin eta aldatu behar zen guztia aldatzeko ausardia izan genuelako. Gauzak ongi doaz, bistan da, geure konfort eremutik atera eta arriskuak hartzeko ausardia hartu eta gauza izan garelako. Eta gauzak ongi doaz, baita ere, herriari entzuten jakin dugulako, herriarekin jardun dugulako, eta nagusiki printzipio gidari bati lotu gatzaizkiolako. Lehenik aberria, gero alderdia. Lehenik aberria, gero alderdia. Bigarren ondorioa, aipatu lorpen horietan guztietan, instituzioetan egin dugun lanak bezainbeste zeresan izan du kaleko bulkadak. Aurtengo urtea ere, ezin emankorragoa gertatu da herri mobilizazio eta herri borrokei dagokienean. Eta horregatik, gaurkoan ere, guk aitortza berezi bat egin nahi diegu eta eskerrak eman nahi dizkiegu mobilizazio eta borroka horiek guztiek antolatzen aritu diren, aritu zareten eragile eta militanteei. Eta bereziki, gaurko egunean, aitortza egin nahi diogu eta eskerrak eman nahi dizkiogu Ernai Gazte Antolakundeari. Duela gutxi jasan duen eraso ekonomiko
eta politiko horren aurrean. Noiz edo noiz, esan dut, ditugun eskubide guztiak, eskubide sozial eta ekonomikoetatik hasi eta boto eskubideraino, herri mugimenduei, kaleko bulkadari eta borrokari zor zaizkie. Horregatik, botere instantzia ezberdinetatik, neoliberalismoaren pulpituetatik, herri mugimendu eta protesta ekintza oro jazarri nahian ari diren garaiotan, guk ozen aldarrikatu nahi dugu, borrokatzea zilegi dela, baina bereziki borrokak fruituak ematen dituela. Galtzen den borroka bakarra, abandonatzen den hori delako. Eta hirugarrenik, hau ere aipatu izan dugu. Dagoeneko beste liga batean jokatzen ari gara. Parez pare ditugun erronkek, baita ere, sortu ditugun aukerek, ardura erantzia jartzen dute gure bizkar gainean. Luze gabe, gauzak ondo bidean, erabaki garrantzitsuak hartu beharko ditugu, erabaki zailak behar bada. Luze gabe, gauzak ondo bidean, ezkerreko subiranismoak herri honetako instituzio gorenak ere aginduko ditu edo lideratuko ditu. Luze gabe beraz, kontraesan berriak kudeatu beharko ditugu. Eta langintza horretan, ezin baliagarriagoa gertatuko zaigu, Tupamaroek gobernua eskuratu berritan, beren buruari errepikatu oizioten lelo hura. Nosotras no estamos para satisfacer minorías intensas. Nosotras estamos para construir mayorías nacionales. Gure egitekoa ez da gutxiengo intentsuak asebetetzea. Gure egitekoa da gehiengo nazionalak eraikitzea. Eta gehiengo nazionalak eraikitzea eskatzen du inoiz baino gehiago gehiengo sozial zabalei zuzentzea. Gehiengo nazionalak eraikitzea eskatzen du inoiz baino gehiago gehiengo sozial zabal horien nahi eta beharrak aintzat hartzea. Eta gehiengo nazionalak eraikitzeak eskatzen du inoiz baino gehiago, ere, nazio askapen mugimendua historikoki ezaugarritu duten balore horien arabera jardutea. Apaltasuna, herri sena, elkarlana, elkartasuna, eskuzabaltasuna, leialtasuna eta bereziki, konpromisoa. Herri hau onaino iritsi baldin bada, dozenaka, milaka gizon eta emakumeren konpromisoari eta borrokari esker izan baita. Eta herri honek bere askatasuna lortuko badu, gu guztion, konpromisoari eta borrokari esker izango baita. Hiru lorpen, hiru ondorio eta hiru erronka nagusi. Lehen erronka nagusia, burujabetza nazionalaren berreskurapenean jauzi bat ematea. Askotariko krisi honek eskatzen du halako jauzi bat egitea. Tresna berriak behar ditugu, erabaki ahalmen handiagoa behar dugu, parez pare ditugun erronkei erantzun baikor eta eraginkor bat emateko gauza izango baldin bagara. Eta behar ditugu Euskal Herri osoan, behar dugu beraz, estatus politiko berri bat, EAN. Behar dugu, estatus politiko berri bat, Nafarroa garaian. Eta behar dugu, estatus politiko berri bat, Ipar Euskal Herrian. Ba, zehazki, lehen aipatu dudan, aukera leioa, aintzat hartuta, bizpahiru gauza, komentatu nahi ditut. Asteko eta behin, importantea da, hemen gaudenok, baita hemendik kanpo diren eragile politiko, sozial eta sindikal guztiek ere egoeraren garrantziaren kontzientzia hartzea. Parez pare daukagu azken 10 aldietako lanaren eta borrokaren bidez eraikitako indarrarremana
gure burujabetza nazionalaren berreskurapenaren bidean, ahalbait urrats edo jauzia hundienean kristalizatzeko aukera. Parez pare daukagu, nahiago bada, gatazkaren konponbide politikoan eta beraz, askapen prozesuan urrats edo jauzi kualitatibo bat egiteko aukera. Eta honek eskatzen du, beste zer baino lehen, herri honetako eragile politiko, sozial eta sindikalek esku hartzea eta elkar hartzea. Egoera honek eskatzen duelako inoiz baino gehiago elkarrekin jardutea, herri gisa jardutea eta Madrilen aurrean ahots bakarrarekin aritzea. Ezin dugu denbora gehiago galdu. Gure herriak ezin du jarraitu rotonda edo biribilgune autonomistari bueltak ematen. Gure herri honek denbora luzez itxaron du horrelako une bat. Eta unea da orain. Unea da orain. Esta coyuntura, la ventana de oportunidad abierta en el Estado español, nos ofrece la oportunidad de dar un salto en el camino de la recuperación de nuestra soberanía nacional. Y este reto, esta oportunidad, exige, antes que nada, que las fuerzas políticas, sociales y sindicales de este país sean capaces de tejer un acuerdo nacional lo más amplio posible, porque esta situación exige más que nunca actuar como pueblo y hablar con una única voz ante Madrid. No podemos seguir esperando. Este pueblo no puede seguir dando vueltas a la rotonda autonomista. Este pueblo ha esperado durante demasiado tiempo una oportunidad así. Y decimos alto y claro que el momento es ahora. El momento es ahora. Bigarren erronka nagusia, Euskal Herria Bildu eta Euskal Herria Bai, are gehiago indartzea. Egunetik egunera gehiago izatea da. Hori da, askapen prozesuan, prozesu independentistan, aurrera egiteko gako eta berme nagusia. Bada beste bat, lehen aipatu dut. Ahalbait instituzio gehien gobernatzea. Eta ahalbait instituzio gehien gobernatzea ondo. Alegia, gobernatzea langile eta herri sektoreen zerbitzura. Horiek horrela, Euskal Herria Bildu eta Euskal Herria Bai indartzen eta zabaltzen jarraitu beharra dago. Euskal Herria Bildu eta Euskal Herria Bai dira kaleko aldarriak, aldarri eraldatzaile horiek, instituzioetara eraman eta konkista juridiko-legal konkretuetan kristalizatzeko edo gauzatzeko bitartekoa. Euskal Herria Bildu eta Euskal Herria Bai dira hegemonia neoliberala borrokatu eta horren parez pare hegemonia subiranista eta aurrerakoi bat eraikitzeko bitartekoa. Euskal Herria Bildu eta Euskal Herria Bai dira beraz, lehen aipatu herri mugimendu horiekin batera, kaleko bulkada horrekin batera, askapen prozesuan aurrera egiteko bitarteko nagusiak. Egunetik egunera gehiago izatea. Egunetik egunera gehiago izatea. Eta guk ez daukagu zalantzarik egunetik egunera gehiago izango garena. Azken kanpainetan, esan izan dugun bezala, Euskal Herria Bilduk eta Euskal Herria Bai, ezkerreko subiranismoak azken batean esperantzaren blokea gorpuzten dutelako. Euskal Herria Bilduk eta Euskal Herria Bai, herri honek behar dituen soluzioak ordezkatzen dituztelako. Baina bereziki, arestian esan dugun bezala, Euskal Herria Bildu eta Euskal Herria Bairentzat bai, ezkerreko subiranismoarentzat bai, lehenik aberria eta gero alderdia delako. Guretzat bai, lehenik aberria eta gero alderdia. Eta hirugarren eta azken erronka nagusia. Aspaldi honetan izpide izan dugun nazio bulkada berri hori sustatzen jarraitzea. Herri honek jauzi bat behar du burujabetzan, bai, baina herri honek jauzi bat behar du ere lurralde artikulazioan, politika publikoetan eta oro har nazio eraikuntzan. Finean,
nazio bulkada berri bat da abiatu beharrekoa. Eraldaketa nazional berri bat, modernizazio nazional berri bat. Duela 60 urte orduko belaunaldiak martxan jarri zuenaren moduko arnas berritze kultural eta nazional berri bat. Horretarako, esana dugu, baitezpadakoa da, ezinbestekoa da, albait akordio zabalenak erdiestea. Ez burujabetzaren erronkari, ez zaintza krisiari, ez larrialdi klimatikoari, transizio energetikoari, euskararen edo euskal kulturaren bizi berritzeari, ez diezaiokelako, ezein alderdik, sindikatuk edo eragilek berak bakarrik aurre egin. Baina bada bigarren osagai bat, eta hori da injustu lehen aipatu dugun kaleko bulkada edo bulkada sozial hori. Izan ere, akordiorik zabalena ere, hankamotz gertatuko delako baldin eta ezpadagoen akordio horrekin batera, hortik tiratuko duen edo beherau bultzatuko duen herri bulkada eta bulkada sozial sendo bat. Horregatik, sortuko kideok, sortuko militanteok, Euskal Herria Bildu eta Euskal Herria Bai bezain beste indartuko ditugu mugimendu feminista, pentsionisten mugimendua, gazte mugimendua, mugimendu ekologista eta oro har herri mugimendu eta lehen aipatu ditudan borroka horiek guztiak. Bukatzeko, esan dugu gaur baino lehen ere, herri hau onaino iritsi baldin bada, izan da, besteak beste, duela 60 urte, orduko belaunaldiak, herri hau bizkarreratu eta aipatu bulkada kultural eta nazional hori, pizkunde hori azken batean martxan jarri zuelako. Orain guri dagokigu, orain gaurko belaunaldiei dagokigu herri hau bizkarreratu eta orduko haiek egin zuten bezala gure buruari honako promesa egitea. Guk ez dugu etxiko herri hau bere buruaren jabe egin arte. Guk ez dugu etxiko euskal estatu independente, sozialista, feminista eta euskaldun bat lortu arte. Beraz, segi gogorlanean, eskerrik asko berriro ere, hausnarketa eta eztabaida on, eta gora Euskal Herria askatuta.